Gernika Zarra taldeak antolatuta, arte kaleko kaleetan Gernikaren berreraiketaren panelak ikusi daitezke. Hau hirugarren aldia da, Gernika Zarra taldeak panel batzuk jartzen dituela arte kalean, hain zuzen ere, panel hauek Gernika Lumoko historia ezagutarazten dute. Hain zuzen ere, 40 eta 50 hamarkadako irudi batzuk ere ageri dira, eta irudi hauen bitartez, Gernika Zarrak duen artxiboa erakustera ematen du. Garai haietan egiten ziren aktibitate ezberdinak erakusten ditu, adibidez kirolak, kultura, musika, fabrika ezberdinak, eraikin ezberdinak. Eta helburua, Gernika Zarraren arabera, Gernikarrak garai hartako Gernika nola zen ikustea dela adierazi dute. Hain zuzen ere, beraien aiton amonak edo bi aiton amonak nola ibiltzen ziren ikustea.